Kaixo gaztiak, gaur bolintxora fanaz ogia erostera eta etxeko atia zabalik itxidot. Haze buru haustia, bueltauna zenian etxera, norbait zeon barruen, eta ez dakizu eze panorama topodoten bertan. Egun geldi, ez mobiru, zehazteragoaz. Bueno, gaurkoan gure podcastean sartu zeiun gonbidatu arrotza presentatzen ekingo diogu gaurko podcastari. Batzuek ezagutuko zue, beste batzuek ez, baina gaurkoan gurean duguna eskalatzaile profesional bat da. Mikel Linazisoro, ongetorri. Kaixo, ze moduz. Bueno, apur bat, ezagutzen ez aitxuenentzat, hasiko geha apur bat zure presentazio labur batekin ez, batzuk ezauketan zuen mende bagoinan, nahiko ezaguna zaz, baina apur bat presentazio txiki bat itxema diguzu, primeran. Bueno, ni Mikel Linazisoro naiz, Mikel Asier Linazisoro, bergakua naiz, eta 3 urte hauskat. Eta, indala urte mordua ja eskalatzen hasi nintzela, eta gisa esan da, nire kirola eskaladia da, eta azken urtetan, bastante ibili naiz hor eskalatzen, bai mendixan, eta bai txapelketetan, eta hori naiz ni. Gustaukoak jakitzia, nosaz izinen gutxiora eskalatzen, eta nola sartu jatzun eskala itxeko arrau ez, gorputzin? Gisa esan da, ez nire gurasuak, ez nire anaia, besti eskalatzeiak izan inoiz, eta ni txikitatik eskidatzen ibili nintzen, gurasuak eta anaia eskidatzen ibiltzen ziren, eta behin nire anaian eskiko entrenatzaile batek, eskalatzera eroan zozkun, eta ez dakit, 6-7 urtekin olako zehoz ezagutu ginen, zesan eskaladia, zesan mendira jutia arrokan eskalatzera, eta hortik aurrera, egon ginen urte batzuk, 3-4 urte, eskalatzen gurasuekin, igual urtian astetxo bat edo mendira juten ginen eskalatzera, baina gero ezagutu neban Araban eskalatzen Josean Mulas, eta komentau zotzen nire gurasuei, arrasaten zeukala eskala taldetxo bat, eta Josean Mulas, zein ja, apur bat jakitzeko? Josean Mulas da, bergarako eskalatzailea, oindala, debagoienan, zela esan, lehenengotariko eskalatzaileetako bat, eta, eskondu inzan, eta arrasaten bizi da, eta montau zeban hor, eskalada klub bat, ez? Eta bertan gazte mordua hasi ginen elkartzen, eskalatzen, eta klasiak zeuzkagun hor, martitzenetan eta ostegunetan, eta hortik aurrera, zinintzen berakin entrenatzen, eta eskaladia pixkat gustu hartu notzan, ez? Eta hortik aurrera, 10 urtekin zinintzen Mondrako rokodromora juten, eta hor ja, benenua sartu jaten hor, odolian, eta hortik aurrera, txoruan pare eskalatzen. Ordun, Bergaran hasi zinen, eta gero pasa zinen ja Arrasateko rokodromora entrenatzen. Bai, hola hasi zan. Bai. Eta, orduan, erreferentea badukozu, igual Josean Mulas bera izango zure referentia, baina aparte badukozu besteik? Bai, Josean, klaro, ez nire referentia dala, eta gero, txikisa zanian, eta azkenean ikusten dituzu munduko txapelketan daren eskalatzaileak, arrokan gauza oso zaiak itzen dituzten eskalatzaileak, ez? Eta euskalduna izan da, nire referente principala Patxi Usobiaga izan da, bera Ibarrekoa da, en Katalunian bizi da eta hola, baina ez dakit 2007an munduko txapelduna izan zen, arrokan bai gauza mordua inditzu, eta Joseanekin hasi izan bai hasi izan eskalatzen, Joseanekin entrenatzen ibili izan, eta txikitatik bera izan da nire referentia bai. Eta indauka zuertia nire entrenatzaia dela, así que oso ondo. Eta ontxe, hasi zabitze modalitate ezberdinak praktikatzen, komentau ustezu, eta esplikau apur bat ze modalitatek eitzen dituzun, eta apur bat zein jan guztokuena, egongoa modalitaten bat gehiago gustatze jatzuna, bestien gainetik, eta apur bat hori azaltzeko. Bai, eskaladan, txapelketa mailan dare 3 modalidade ezberdin. Bat da zailtasuna,
bueno, ikusten duguna tipikoa, soka lotuta, pareta luzetxo bat, ez dakit, 20 metro inguruko pareta bat, eta okazu saiakera bat, igotzeko. Gero beste modalidadea da bloke de bulderra, berdina da. Eta hori da, rokodromo txikitan, 4-5 metrotako rokodromoa, osea, hemen dauzkagun rokodromo gehixenako la koltsonetakin hori da bulderra, eta bestia da speed, velocidad, eta, bueno, hori da mundu guztian berdina dan pareta bat, da pareta estandarra, desplome berdinakin, presa berdinak mundu guztian, eta azkenian hor, igotzen die 15 metro die pareta, eta uste otoin rekorra 4,9 segundutan olako zeu, azkenian korrik haitzen de paretatik, eta, bueno, hori da, nik ez duten nitzen modalidade bakarra. Ni zentrautan nago gehixen bat zailtasunian, eta blokian bai konpetitzen dut, baina gehixen bat zailtasuna, esan dozun bezala, nire modalidade gustokuena, eta azkenian txikitatik indotena zailtasuna da, txikitatik arautzen eskalatzen, eta beti sokiakin lotuta, así que hori da, gehixen gustatzen jatena, gehixen disfrutatzen dutena, eta gero txapelketetan bai, pixkat hobeto itzen dutena. Justo hori gero galdetu gotzut, tokixak eskalatzeko tokixein inguruan, baina, bueno, beste gauza be jakin gure nauke, apur bat, azkenian eskalatzia kirola berez individuala da, bakarrik konpetitzen dozu, baina aparte taldekako kirola izan daike, edo taldekako kirol moduan hartu daiteke eskalatzia. Bai, osea, totalmente, azkenian txapelketak, banaka itzen ditugu, baina eske da kirol bat ez dela bakarkako kirola zu beste baten kontra, azkenian zu pareta baten kontra, desberdina da, ez? Eta egisa esan da beti saiatzen ga ekipoakin entrenatzen, eta azkenian zailtasuna itxeko mendira juteko eskalatzera, beti beste lagun bat o biadozu aseguratzeko edo laguntzeko koltsoneta jartzen, azkenian ez dakit, nik uste txapelketa orduan, bai, banakako kirola dela, baina gero, ez da, kontekstu dana eta kirola enzi oso, taldia oso garrantzitsua dela, eta azken finean bestetatik ikasten dozu, eta, ambiente hon bat badago, gehitxo entrenatzen dozu, hobeto eskalatzen dozu, eta hobeto pasatzen dozu. Hori azkenean kirol guztitzetan, ez? Jendia badago aluan, azkenean errexau itxen da dana, eta kirola praktikatu da nik uste bakixela hori. Bai, hori, eta gainera azkenean zanez zu paretan kontra, bakoitzak dauzka bere proiektuak, bakoitzak bere niveleko biako blokiak alditzuin, eta gisa zan da, ambiente, orokorrian ambiente oso nagola, eta taldiak asko itxen da bela. Orduan zuko entrenatziatan nahiago izango zu jendiakin, bakarrik behitxozu. Bai, a ber, azkenian gogor entrenatzeko, egon bisa, ez dakit, selekzinoko jendiakin, o beti, beste oso motibauta dago norbaitxekin elkartu, eta saiatzen ga. Entrenamentu guztiak, hori, ez izango eskalatzen, ez denak eskala izango, sartuko zu injarra, igual gimnasioa, beste entrenamentu mota batzuk eta sartuko itxuzu, seguramente. Gisa esan da, eskaladan asko eskalatzen dugu, ez da, jendia pentsatzen dago, gimnasiora asko juten gazela, baina ni gimnasiora ez naiz bizitzan jun. Egisa batzutan rokodromoan pesa batzuk jartzen ditugula, arnesakin, eta dominada batzuk itzen ditugula, o atzamar puntetan, jartzen ga eta pixu hartzen dugu, baina geixena eskalatzia da. Osa, deporte kompletua dalako, ez? Azkenian muskulo danak involukrauta dauen kirola da. Besotan eta atzamarretan indar asko bila da, baina gero kore eta bizkarra bai oso garrantzitsua da, gero gauza desplomauak ez dien gauzetan, plaka teknikotan eta hola, hankako bai asko landu behar die, gauza txikixak zapaltzeko, ekilibrioa bai oso garrantzitsua da. Bestakit, nik uste esan dozun bezala kirol oso kompletua dela, eta geixen bat eskala, paretan entrenatzen dugu, ez ga gimnasiora jote. Eta nun itxozu ointxe entrenamentuak, komentozu arrasatea pasau zinela, entrenatzea, baina oin, gehien bat, nun entrenatzozu, oin profesionala zaela? Arrasatetik, gero zahaldu zebenian atxabaltako rokodromoa ara pasau ginen,
eta oindala ia 6 urte Bilbon nagoela ikasten, eta han entrenatzen dut, handare pare bat rokodromo. Egisa esan da, Euskadi mailan seguramente daren bi rokodromo honenak han Bilbon dare, así que alde hortatik, bueno, nahiko ondo, eta gero txapelketak eta dauzkagunean, eta batez be, unitik jai daukagunean eta uda danean, asko bidaiatzen dugu. Estatu mailan, Euskadi mailan eta Espainia mailan ez dauzko hola rokodromo oso onak, rokodromo asko dare, baina txapelketa munduan eta pixkat elite mailan gabizen ontzako ez dare gauza asko, eta orduan askotan kanpora jun behar izaten, asko juten Austriara, Italiara, Frantziara, eta hori, udan igual irtetzen eta goten pare bat hilabete hortiziar bueltak emoten eta entrenatzen. Hor Alpe ingurutan eta dauz toki oso onak, rokodromo onak entrenatzeko ta? Bai, gehien bat, Austrian Innsbruckera jutenga, isa urtero gotenga gutxienez hiru aste doan Innsbrucken, ze, azkenian dauzke, neguan egualdi oso txarra dukenez, eta ezin die hainbeste urten arrokara hemen bezala, asko inbertidu dabe rokodromotan, eta, entrenatzeko gauza honak eukitzeko, eta egisa esan da, hemen 10 urte berandu goiaz, oina hasi die rokodromoak poliki gehiago zabaltzen eta pixkat jende gehiago hasi da eskalatzen ez, baina eskala munduan egisa esan da nahiko berandu goiazela eta beste herrialde batzuk, años luz, esaten da bezala. Bai, horren inguruan be galdetuko zut, gerotxu hau, baina horrekin segituta gureko nauke jakin, rokodromoetatik aparte ibiltzen zaren aire librian, lehen komentauzu arautzera eta faten zinela, hori, komentau apur bat, nun ibiltzen zinean, itxenbozun, nun indozun aire librian eskalada, eta bestetik, apur bat, gomendatu, tokiren bat, eskala nahi dauen entzat, o interesauta dauen entzat. Gomendatzeko, eske hemen etxean daukaguna esan dutena, araotz, etxean daukagun joia bat. Bai, azkenian Euskadi mailan daukagun lekurik onenetarikoa da, eta aldo neguan, udan ez da bero asko itzen, eta eskalatzeko opzio osona da, eta nik egisa esan da, hemen gertu dagoen jendiantzako asko gomendatzen dut araotz, eta ni horra hasi nintzen eskalatzen, eta ez dakit, bizitza erditza araotzen pasau dut. Bergaran baino denpora gehiago pasau dut araotzen, hori seguro. Eta gero egisa esan da, pixkat oporra duzkagunean, o denporia daukagunean, beti saiatzen arrokara irtetzen, eta bidaiatzen, asko jutenga Kataluniara. Katalunia da, mundu mailan nik usteot, daun lekurik onenetarikoa. Leku asko, etortzen da Kataluniara, eta Kataluniara, Euskal Herria, Kuenkara, Espainiara, orokorrian eskalatzera jende asko etortzen da, dauko zuertia, igualdi nahiko ona daukagula beste herrialde batzukin konparauta, eta arroka asko daukagula. Baina gero, beti hauzko bideak buruan, ez? Sudafrika dara, juteko, gero, leku mordua dare. Orduan labur bilduta, rokodromos flojo, baina aire librian eskalatzeko toki asko dauz estatu mailan. Hori da, eta azkenian batek bestiak hartzen da, bez? Arroka asko daukagunez, gutxiago inbertidu da rokodromotan, baina, txapelketak pixkat fama hartzen da bizela, rokodromo gehiago dare, da pixkat hola ziklo bat, ez? Baina, hori izango zara urpena. Hori, lehiaketatara bueltatuz, apur bat, nola prestatze itxuzu, apur bat, entrenamentuen inguruan, komentau dozu apur bat, baina hor, egunak, zenbat astian, zela itxoz hori. Asko tempora fasian arabera asko aldatzen da. Azkenean, txapelketa gertu darenean,
lanain dagoen bia. Osea, gu temporadia azten ga apirilan adibidez, eta huko apiriletik abustura, holako gutxi gara bera. Apirilan blokiakin azten ga, apirilan maiatza, eta ekaina ustaia itxendo nahiko motza, intensua, Bai. Azkenian, oin isa asteburu dauko, bueno, osea, epoka hortan isa asteburu daukitzen dugu txapelketak, eta espadie txapelketa die selekzioakin kontzentrazioak, o entrenuak ez dakinun, eta izaten die hilabete batzuk oso, bueno, intensuak, bai. Baina gero, agustutik berriz apirilera, ez dugu eukitzen txapelketa asko, eta horbe bai, aprobetsatzen dugu, mendira gehiago eskalatzera juteko, eta pixka pretemporada hori txeko ez, eta adibidez, urtarria izaten da hilabete gogor bat, isa espada egunero ez, baina hastian 5 aldiz entrenatzen dugu, eta gainera entrenuak pretemporadan beti ilusiagoak izaten die, gogorrauak, eta igertzen da. Hori nire ni korrika itxot, eta pretemporadan gainera ondo eruten ez tozun gauzak hobetzen aztezaz, eta hori lan ez espezifikua sartzen dozu, eta oso... Gogorrena fase hori izaten da. Gero ja txapelketa gerturatzen dienean, kalidadia bilatzen da kantidadia baino gehiago, egun gutxi hau entrenatzen ditu, azkenean txapelketara nahiko fresko heltzeko ez, eta gehiago disfrutatzen da denbora dira. Eta nutrizionaldetik, zuk zehoz espezifikoa erute dozu, edo alde horretatik nahiko libre goten zaz? Pixka zoritxarrez ez, eskaladian pixuak garrantzia bastante dauka. Osea, azkenean zure pixua gauza oso txikitan, osea, oso garrantzitsua da. Ez da igual beste kirol batzun bezala, azkenean kirolian, orokorrian, zaindun bihaza, nutrizioa, ondo eruan bihadana ez, baina eskaladan nik uste dut dala kirol bat oso espezifikoa, eta nutrizioa nahiko fin eruan bihada. Ontxe bertan nik ez daukat nutrizionistak, baina, ikasten agonakin, eta, azkenean hainbeste... Horren inguruan behitzen gogu. Azkenean hainbeste urte txapelketekin eta holan, eta, pixkat, frikitza naiz nutrizioan horri inguruan eta hola, eta gustatzen jat bastante tema hori, eta nik eruaten dut, baina bai, saiatzen ga hori nahiko ondo eruaten. Izango da, txapelketetan karbohidrato gehiago, eta pretemporadan finau jarteko igual barazki eta gehiago, ez? Logikak hori haintzen da, baina ez da gehitze. Logikak hori esaten da, baina azkenian burua behazko itxen dau, eta ni normalian, txapelketetan nahiko fokus egoteko ez, eta nahiko fin egoteko, eske urte guztia hola rajataula eruatia dana saia izaten da, eta orduan txapelketak ez dauzkagunean, eta pretemporada hortan, mentalki pixkat deskantzateko bai, lagaitzen dut, osea, pixkat ez naiz hainbeste mosten janarixakin, eta, naiz, un poco más disfrutón, esaten da bezala. Baina gero, azkenean hori, txapelketetara heltzeko motivazio gehiagokin, eta ez saturauta de, eski ya bete mordua zaintzen, azkenean gu behar ikantzau itxenga, kirola gorra da, eta zinga beti topera egon, hori hola da. Eta ez autuko itxuzu gaina kirolarisak, batez be eskalatzaiak, nutrizioakin egongo diezena nahiko enfogauta, eta ez dutela hartzen denpora bat, igual nos baitzen kapritxon bat edo jateko, eta gaizki pasatzen da horrekin, oso jakinin bida, ez? Bai, azkenian ez da perreza, eta batzuk, epokak dira asko, ez? Baina gisa esan da, eskaladan, problema bastante dago tema honekin, eta zaintzia eta gero, arazo, ez dakizela esan, baina trastornos da conducta alimentaria, eta holako gauza gisa esan da bastante dare, eta hori, limite hori azkenian asko apuratzen da nian, problema bastante goten die, eta gisa esan da ni naiz del equipo de, zaindun bidala, baina azkenian disfrutoen bidala, eta hortarako eskalatzen dugulak, ez gare hor
sufritzeko, ez? Baina gisa da felite mailan gogorra dela eta elitian egoteko, munduko lehenguen artean egoteko oso garrantzitsua dela hori eta azkenean buruak asko ditzen dau, asko ditzen dau. Ta oin zela zabiz, ja elitia eta esan dozune ze helburukin aurrera begira, kompetizioi begira ze helburukin zabitz? Ba, bueno, gisa esan da, hemendik aurrera, hori, karreria laizter bukatzen dut, eta hartuko ditut pare bat 3 urte eskaladan zentratzeko, bai menditxan eskalatzeko, eta bai txapelketetan zentratzeko, eta nire eskalada karreria nahi dut bideratu pixkat geisha zailtasunera, ez modalitate hortara, eta munduko kopekin laizter hasiko ba, eta hori izango da objektibo principala, munduko kopak, eta hortan, saiatuko ez dakit, adibidez, 20, top 20 horako zehoz egoten, o 15 izango zen ja, oso ondo ongo zen, baina, gauzia da, pixkat, zailtasunian zentratzia, eta tope hor entrenatzia eta biltzia. Emaitze behiratu beharren gehiago, eguneroko prozesu hori landu eta emaitzak ailegauko dizen konfiantzakin, ez? Azkenean, 3 urtez zentro bier basara eskaladan, gureko zu poliki aurre itxia, eta aukiko zola ametzen bat, ez? Esan duztezu lehen Pariseko Joko Olimpikoa zail, baina beste Joko Olimpiko batzu badauz hortik 4 urtera, eta da ametzen gozu, ez? Seguramente. Bai, a ber, azkenian, zuk esan dozuna, emaitzak beti ordare, eta motivazio edo objektibo batzu die, baina azkenian, bilatzen duguna da, ontxe, motivazioa poliki zailtasunean hobetzia, motibauta eskalatzen jarraitzia izango zen, eta esan duzun bezala, karo, zeinek ez dagoa mesten olimpiada batzukin, osea, amets bat bai da, baina nik ontxe momentuan hortaz aparte, bai dauzkat beste amets asko, mendixan, ez dakit, gradu altuko, bide konkreturen bat itxeko, eta geixen bat hori. Arrokan, buruan dauzkat hola bia mitiko do klasiko batzuk, eta gero, txapelketa munduan, Los Angeles 2028, horrek buruan dare, eta karo. Bueltaka egoten da. Bai, horre beti dare, buruan bueltaka, karo. Eta hori, lehiaketekin jarraituz esan duzu, bidaiatzen dozula asko, Austria, Frantzia, Italia, bidaiatu dozun horretik, ze herrialdekin geratzen zea, eta igual eskalatzeko izango zen galdea bat, eta beste galdea bat izango zen egoteko, ez? Ze igual diferentia da, bat egoteko igual herrialde erosu hau dauz, baina beste aldetik entrenatzeko eta hobiak dauzenak behongo dira, eta igual hor bi herrialde diferente ateratzen dira, edo bakarra, hori... Bai, egisa esan da, txapelketa dauzkan parteik onena, osea, txapelketak itxia eta jendeakin elkartzia hori brutala da, baina niri geixen gustatzen jaten partietako bat da hori bidaiatzia. Azkenean, ez dakit, 14 urtekin hasi nintzen selekzioakin bidaiatzen, eta urtero itzen ditugu 1000 txapelketa, munduan zehar. Geixenak hori, Europa mailan izaten die, Frantzia, Italia, Austria, Alemania, hor, urtero, ez dakit, 6-7 aldiz jutenga, baina munduko txapelketak eta hola, urtero, aldatzen juten die, eta egon nintzen, Japonen egonga hiru aldiz uste dut, eta Japon, brutala da. Osea, kulturia, dana da desberdina. Osea, pelikuletan, imaginatzen duguna Japon bezala, eske juten zara, eta olakoa da, sushi, osea, brutal. Japon oso guapo, gero... Txina, Noa Kaledonian, Garegonda, Argentina me bai. 2018an justo eskalada olimpikoa izan biazanez, Joku Olimpik... Gaztienean. Bai, hori da. Gaztien Joku Olimpikotan
Justo eskala sartu zen 2018an, eta ni juvenian nintzen, eta klasifikau nintzen, eta hon nintzen hilabete bat Argentinan, eta, osea, zan, joko olimpiko batzuk, baina gaztientzako Villa Olimpika, osea, dana berdin-berdina. Adin horrekin. Eta adin horrekin, karo, osea... Semida kriston esperientzia. Bai, kriston esperientzia. Oso politxa izan zen. Nere, nik uste esperientzia politxena, hori, Buenos Airesen hilabete gotia olimpiar joko batzutan, hori guapuena izan zen, eta hola, entrenatzeko eta galderia erantzuten, ni Japonekin geratuko nintzen. Bai. Kultura oso politxa, hango jendia oso ezberdina dana, eta entrenatzeko, bloke batez entrenatzeko da munduko lekurik onena, osea, fijo. Hemen hondeik jendia ikusten podcasta esaten, bueno, bai, Japon, ze ondo fanda nao, ez da izan, eta igual ni moduko jendia, Belgikan nao egonda, eta ezer gehiago, ez da esate oso diferentiala Japon, eta ni Belgikakin ja geratu nintzen, esaten, bueno, hau beste mundu baten bizi dia, itxera atzaldeko xeretan baten dia, ba imaginau Japon zelako izango da, hor bai diesela oso disiplinauak. Bai. Azkenean, esketxetik irtetzen za eta dana diferentia. Bai. Baina, nik argi daukat, etxian bezain ondo ez garela inun, osea, gero ez da gehiago bidaia, gehiago gustatzen jate etxean egotia. Azkenean, hemen daukagun kulturia, gauza, kuadrilla, planak, nik ikusi dutena gaitxik, beste leku askotan ez dauke, eta hemen bizigazen bezala, ez da... Hori da, azkenean gero txekin gatez askotan. Hori, aizan dozu apur bat, kirola honen alde honak, bidaiatzia, lagunekin entrenatzia, baina alde txarren bat edo ukiko dau, ez dakit, momentu zaien bat bizi izan dozun, lesinuak, eta ja kasurik okerren nosbaitzen pentsa dozun ustia, apur bat horren inguruan zeuko zezateko? Hombre, bai, azkenian kirola, eliteko kirola, esango, gogorra da. Dana, kirol dana dia gogorra, eskala dia gogorra da, baina beste danak elitian egoteko asko entrenau bia da, denpora asko gombiza etxetik kanpo, zaindun biasa, gauza asko galtzen dituzu etxian o herrixan gertatzen dien, nik zenbat aldiz egon naiz berrako jaixetan egon gabe, o... Mila plan galdu bitut, entrenatzen nagolako, o kanpoan nagolako konpetitzen, o igual etxian nago, baina laizter konpetiba daukat, eta ezin naiz egon... azkenean gauza asko... galdu bitxen die, bai. Galdu bitxen die, baina... Eta hori... batzutan politxa da, motibauta zarenean dana politxa, berdin jatzu galtzia edo zer plano edo zer gauza, entrenatzia gaitxik, o txapelketa batera jutia gaitxik, baina urte asko zoia zenean entrenatzen, beti dare gola berak, ez? Eta behian zarenean, karo, zeinek ez dago pentsau askotan, osea, ez behin, askotan pentsatzen duzu, zeitzen donik, txare ez dakit, Austrian txapelketa baten egontza uda guztia preparatzen hori, etxeti pasau goindala hilabete, eta ustaiak hogei da, eta esate oso, egoneiz hilabete bat hemen entrenatzen tope txapelketa ontarako, eta patina binaiz bigarre, metro erdi ez dutin, eta patina binaiz, eta jazta, eta hor burura tortzen jatzu danetik. Eta mentalki ez da erresa batzutan. Batez be, gauza gaizki doia zenian, oso zaila da. Ondo doia zenian, bueno, zate dozu, puta madri, jabete gonez, baina bueno, gero ondo junda, eta pos iguten zaitxera. Gero igual, irtetzen. Hori, esan dozuna, eta gero igual, txapelketa ez da pentsetan dozun moduan urteten, eta hori, joitxu, eta hor, zoiez... Azkenien zaila da horri buelta muti, ez? Eta askotan igual, egin dozu deskantzatzeko momentu txon bat hartuta horri buelta emuteko eta balixo izan dut alako metodun bat, o normalmente izan da, bueno, pasauko da eta aurrera. A ber, askotan esaten duzu, pasauko da, eta ben, aurrengoa beto juten da, eta jazta, baina bai, egisa esan da, eskala daukan parte ona, ez, da, txapelketa dauzkazu alde batetik, baina beste alde batetik dauzkazu, hori, mendixa daukazu, eta ez pasare oso motibauta txapelketa batzutara juteko, ez da importa, gelditzeza pare bat hilabete, o ez dakit.
gelditzen za pixkat, eta mendira juten za eskalatzera, eta hor bilatzen dozu berriz be motivazioa, entrenatzeko gogua, zaintzeko gogua, eta berriro ez, eskalak veneno hori sartzen jatzu berriro, eta errezaua da beste kirol batzutan baino bueltia matia, eta berriz be, bideratzia, ez? Así que alde hortatik horrekin jolasten du. Da, gero, aparte, kirolau, praktikatu nahi dauenentzat, eozeinentzat balixo dau, edo, hori, apurua jakitzeko, a ver, seguramente ez da izango lehenengoko saioan pareta saien eta fatia ez da idealena izango, baina, bueno, edozein partidu gaudeke kirola, eta hola, gomendizion bat albo zuen, igual, ni bezalko pertsona atentzat, besotan injarrik ez dauko bat entzat, hola, azteko. Danok aldo eskalau. Azkenian, lehenengo gunean, naiz da fuerte egon, fin egon, beti jungo za lehenengo gunean, etxera, Popeye bezala, con una hinchada de la hostia, eta agujetekin, eta, hilda bukatuko zu lehenengo gunetan, baina gero poliki-poliki truku hartzen jako, eta nik usteot, danok alde bela eskalau, eta importantiena da ondo pasatzia, esan dugun bezala, ambiente hon batekin erlazionatzia, grupotxo hon bat eukitzia, eta gero, oso erreza da planak itxia, mendira jutea, eskalatzera, eta oso ondo pasatzen da orokorrian, bakoitza bere nivelakin, eta egisa esan da plan hona da, eta oso politxa, nik uste. Eta azkenian nahiko emute hau ez ez baina nahiko segura da, arnesa eta eruten da, baina, bueno, aparte badauz batzuk, zoro batzuk, ez? Esan beharko da, hori gabe biltzen diezenak, adibidez, guk apur bat ikertzen ibiligaz, eta Alex Honnold ez da egitezuk eta duzun. Bai, karo. Horrek, Caledonian edo Californian ego zauela el capitán de Yosemite. Bai. Hori, lotu gabe. Bai, bueno, hori beste rollo bat, eskaladia, orokorrian, oso segurua, kirol segurua da. Gauzak ondo itxen badie, ondo lotzen basa, dana ondo eruaten bozu, kirol oso segurua da. Beste kirol askotan gehiago lesionatzen za, eta istripu gehiago goten die. Hori argi lagabi da, ze jendia pentsatzen da, guzoratuta garela, hor paretetan igotzen gala, SB gabe, eta jauz itxen za, eta karo, egunero mila aldiz jauzten naiz. Eta, bai, oso segurua. Eta, bueno, Alex Honnoldek Free Solo pelikula, supongo jendiak ikusi bela pelikula hori, eta berak itxen da bena, beste kirol bada. Horre die bere gauzak, eta nik ez daukat, ez da pentsau ez olako zorak erixak itxen. Eta azken urteetan asko popularizatu da eskalada, ez da? Esan dozu, hori, azkenian popularizazioak zoruak erakartzen ditu askotan kirolera, baina kasu honetan popularizazioa nahiko handixea izan da, batez be Euskal Herrian nik ja ezoketan ditut lagunak eskalatzen da ibiltzen diesenak, eta horre uste dut, lehen apurua komenta dozu, fango dela poliki-poliki forma hartzen, eta itxura etorkizuna beria ondik uste dozu. Bai. A ber, argi dago gero ez da jende gehitxo hau hasi dela eskalatzen, batez be olimpiar munduan sartu da netik, asko eman da ezagutzera eskaladia, eta, niri ondo eruditzen, niri kuadriako jende mordua hasi da, ja urtiak hasi ziela eskalatzen, baina ikusten da jende asko hasi dela, eta gisa esan da politxa da, azkenian felkartzen za, jende berri mordua dago, eta politxa da pixkat ezagutzera matia, ze itxen dan, eskaladan, ze itxen dugun, eta ja ez gaitxuste ikusten eskaladoriak alpinistak bezala. Lehen esaten zinuen eskaladoria naiz, eta bai, eta zemen digo dozu. Eta ni, urbiak. Ez, baina egisa esan da politxa da, eta da kirol bat ambiente oso ona, eta oso sanua daukala. Así que nik uste, ondo bideratuta doiala, eta ja elkarrizketa talakin bukatzeko apur bat, zabitz ikasten medikuntza, ez? Ja bukatzen. Segatik medikuntza. Oso diferentia diela emuten dau, ez? Lehen begiratu baten.
Bai, ontxe hori, segarren baina nago, Leicester bukatzen dugu, hilabete baten bukatzen dugu, eta ez dakit zeoa aukeratu neban, egisa esan da, egisa da, familitxan, nire gurasuak ez, baina dauzkat pare bat tia, eta tio bat medikoa diela, eta, esan ningot, txikitan. Bota. Nire tiok zeukan Mercedes deskapotau bat oso guapua, eta ni, zein behar da kotxe hori ukitzeko txikitan. Pediatra izan biza, tio bezala, eta ni, pediatra izango naiz, eta pixkat bromakin hasi nintzen, eta gero, gizasan da, ikastolan, eta, asko gustatzen jaten bioanato, eta bastante, asko gustatzen jat. Ikasten duten asko gustatzen jat, eta hori eskalatzeko, eta danerako bezala, gustauen behatzu itxen dozuna, eta gustatzen bajatzu, beti aurrera, eta hori, motivazioak asko itxen dago, eta oso gustora nago, baina hori, oin urte batzuk eskalatzeko hartuko ditut tope. Hori izangoa, igual, sekretua, igual, medikuntza bezalako karrera bat, eta eskalada profesionala ustartzeko, motivazioa. Ze bestela motivazioak ez baukazu, bi gauzak erutia oso zaila, Hori, motorra argi dago motivazioa dela, eta gero, pixkat organizatzia, eta pixkat frikixia izatia, ez dauka besteik. Eta medikuntzan ikasitxako zehosek balio izan zu gero aplikatuta eskaladarako? Azkenian, azken aldixan osasunan inguruan asko hitzeitea telebistan, eta hori, osasunakin oso lotura itxia dukate, bai kirolak ez, eskaladak, eta bai medikuntzak ez, igual hor, zehose aplikatu dozu, zehose ikasi dozu medikuntzan gero kirolera trasladu dozuna? Azkenean medikuntzan ikasten dugu, gauza piloa ikasten dugu, gauza asko estebe esertarako balio kirolera begira, eta beste batzuk, zehose, azkenean ikasten duzu, zera funtzionatzen daben gorputza, pixkan nutrizioa bai, eta hori, zehose bai, azkenean, suertia daukat, ongoz ez dutela purtu bankaik ez da zebe, así que alde hortatik ez, baina bai, azkenean sartzen dutzu, ematen dutzu, ikasten dituzu hainbeste gauza, gero, errezagoa dela, hori, nutrizio parte aldetik, eta bai, entrenamentu parte aldetik, zehose ikasten dozula, baina gero hori asko ikasten da, bakoitza bere kauz, gustatzen batzuna ikasten dozu, eta hori, zakit. Onaino izango zen elkarrizketa satixa, eta oain, sartuko da Gorka, gure kolaboratzailea, eta bi pare bat joko bengo itxugu, apur bat, ja divertigarriagoak eta bape serisuak apur bat entretenitzeko apur bat, así que hori. Gorka, sartu barrura. Bueno, Mikel eta Koldo eta Mikel, zer moduz, ondo doa elkarrizketa, Bai, oso ondo. Koldok esan duen bezala, orain, hainbat pare bat joko ekarri dizkizuet, eta lehenengoa tier list edo tier makerra da, badakizu zer den? Ni idea. A ver, zedan, a ver. Bueno, taula moduko bat da, non jendeak elementu batzuk saikatzen ditu bere ekarpenaren edo garrantziaren arabera, ez? Eta kasu honetan, eskalakoa izango da, beraz. Bueno, esan bezala tier list edo tier maker jokoa prestatu dizugu, Mikel. Eta, hori, eskaladari buruzko materiala, eskaladan ze material erabiltzen den sailkatuko duzu, ikusi dezakezu moduan lehenengoko atalean beharrezkoak baina segun, ez? Erabilgarria eta azkeneko atali izango zen zertarako ez balio ez duena. Beraz, dena zuretzat, hori, elementuak azpian dituzu eta joan zaitez azaltzen edo definitzen. Lehen biztazuan danetik dago, eskaladako eta eskalazko ez da nabe bai. Hemen gauza batzuk ni bez ez dakit. Elementua arraro batzuk ditugu. Bai, venga, a ver, lehenengoa die, hone fisureroa deitzen die. Fisurero. Hone die, paretan normalian txapa jarritxa, osea, metalesko seguro batzu jarritxa goten die, eta horrek ez dagoenean esebe paretan,
zu junbiza gauzak sartzen, ez? Claro. Eta honek arrisku puntu gehiago dauka, ez? Ze azkenean zu sartzen dituzu paletan gauza batzuk, baina sartzen dituzun bezala irten aldie. Claro. Orduan ondo sartu bia die, eta honek... Orduan, nun jarriko ditzenuke? A ver... Espasa modalidade hontan ibiltzen, ez die. Osea, 180, 90 ez ditxu olako gauzak erabiliko inoiz. Así que jarriko ditugu, venga, erabilgarria. Baina ja, pixkat, nivel bat daukasunean. Osea, ezin eskalatzen hasi eta... Zuk erabiltzen dituzu. Ni gutxitan, egia esan da, ni ibiltzen naiz, osea, gauza oso zaiak itxeko, ezin za olako gauzekin jun, ze askotan jausten za, eta honek sartzen die leku askotan, ezin zanean jauzi. Claro, vale. Jartzen die por si acaso, gauza errezetan, adibidez pareta luziak itxen dituzunean, sartzen ditugu, baina honek sartzen dituzunean, hobeto ez jauztia, bestela, a ver, aurrengua. Hau da magnesio likidua. Magnesio likido. Venga, jarriko erabilgarritza. Ze orokorrean jendeak ez dago erabiltzen, nik justo mordua erabiltzen dut, ze asko izarditzen dut eskutatik, eta txapelketetan eta gauza oso zaiak itxeko, beti ematen naiz magnesio likido pixkat, alkohola dauka, eta pixkat zikatzen dau atzamarrak, eta gero magnesio hautza erabiltzen du. Nire kasuan, manekien magnesio hautsak erabiltzen dituzuela, zer diferentzia dago haien artean? Hone dauka da magnesio likidua pixkat alkoholakin, eta itxen dutzu zikau pixkat eskuak, eta kapilla bat ola basian ematen dutzu, eta pixka gehiago aguantatzen dago gero hartzen dozun hautza. Baina, da... Erabilgarrian... Pixka bat maz pijada. Bai, a ver, presak. Jarriko ditugu biharrezkoa. Ezkenian, rokodromoan basabiz, presa bihai. Bestela, a ver, nondik igotzen zan. Bendixan ez, pareti haukatzu, eta hor badare gauzak hartzeko, baina rokodromoan biharrezkoa. Hori, klabe. Beharrezkoetan, lehenengoa daukagu, ea zemat... Igual lehengo da norbait presa gabe eskalatzen da dena, baina muy makina. Urrengoa, imaginatzen oso, eta liso batetikoa, katuen moduen gorutze. Pegau. Venga, hau mosketo ja, hau beharrezkoa, bai. Sokakin, bulderra itxeko ez. Pareta motza koltsonetakin juten maza, ez tozu ez bihar. Eskalatzen dozu eta koltsonetar jausten za. Baina zailtasuna itxeko mosketoia beharrezkoa. Grirrisa jartzeko, pareta lotzeko, hori beharrezkoa. Kaskoa. Kaskua... Nik izango nuke, nik beharrezkoa... Batzuntzat obligatorio, beste batzuntzat... Hori depende pixkat, jarriko beharrezkoa baina. Orokorrean hobeto da erabiltzia. Eta batez be, azten basare garrantzitsua da. Importantia da, askotan jausten za, eta naizta sokia ondo lotuta egon, batzutan hankatzetik sartzen jatzu sokia, eta bueltia ematen duzu, eta paretan kontra buruakin joten za, eta nik ikusi ditu... Estropezu ederra. Estropezu ederrak eta berixak. Batez be, hasi berrientzat, gomendagarri. Gero ja, urtia zoia zenian eskalatzen, eta... Askotan dakixena be, gero... Azkenean, argi dago, baina aseguratzen jakin bia da ondo, eta gube, depende nun, biharrezkoan jarriko neban, mendira juten gazenian paleta oso luziak itxeko, ez bakarrik jausten basa, gero pareta goiko partetik, o arrisak aldie jauzi, o norbaitxek aldotzu zeo bota, eta eskotan, jausten dira arrisak, horregaitxik. Eta hemen daukagu elementu arraro bat, ez? Jarraian... A ver, hau ez dakizean, hau beharrezkena. Kolo, zu bakizu? Imprescindible. Depende zeinentzat, niretzat, nik hemen lagako, tesertarako, baina, jendia... Bere teknika ditu. Bere teknika dauzka. Lehiatzen dutenak ez behintzat. Gero testa itxen dutzue, eta nik ezautzen du jendia... Kompetibo gabe gratu dala urte batzu olako gauz. Bueno, hori hartzen bozu behintzat gero kaskoa jarri. Hor bai izango zela kaskoa jarri o jarri txageratu eta eskala beste egun bate. Bai. Venga, esertarako lako hor. Jarretuko hau. Venga, hau da detalle tekniko, hone betaurreko batzuk aseguratzeko erabiltzen ditugunak, azkenian
aseguratzen zare, eta igual, eskalatzen da ona, igual, 20 minutuago paretan. Eta zo egon bizagola gora begira, ordu berdi, bukatzen duzu zerbikalekin, eta rebentau. Eta honek betaurreko horrekin, osea, dauzke bi mekanismo bat, zu aurrera sarela begira, eta bizpilukin nola, goikua ikusten duzu. Osea, 80 graduko, ez dakit, angulo aldaketa bat itxen dutzu hor, eta zu aurrera behiratzen duzu, eta goikua ikusten duzu. Eta gisa esan da... Nik pentsatzen nun eguzkiaren gatik. Ez, honek ez die... Vale. Ziklismoko. Eskalada munduan... Así que hau... Ez dakit asko. Nik egisa esan da... Venga, erabilgarri xalagako, Ados. Nik ez dut inoiz erabili, Bainera desorienta bitxenez pixkat. Panago no me cuadra las cosas, así que... Baina jende asko erabiltzen dago, Depende zeinentzak batzu jarriko zen beharrezkoan seguro. Venga, hau. Honei frientzak. Honek dauke mekanismo bat, die, bi metalesko plaka hola, dauka mekanismo bat, zuki itxitzen dozula, itxitzen die, sartzen dituzu raja baten, eta soltatzen dozunean, zabaldu itxen die. Eta orduan, ja, blokeau itxen da, rajatxotan sartzen dituzu, eta blokeau itxen da. Honek izango ziren, gutxi gora bera, lehenengoan jarri dugun fisurera honen antzerako parezio. Beste mekanismoa dauke, baina azkenian paretan ez dagoenean esebe, erabiltzen dugun beste artilugio, gatxarro. Orduan? Así que erabilgarria. Baina hori. Momentuz gehienak erabilgarrian, A ber, ja, erabilgarriak, Danak gehienak. Zozetako balizoko da, existitzen badira. Bueno, a ber, hau bai, gorrua beharrezkoa. A ber, gorritua, ez dakit, egisa esan da. Nun jarriko, erabilgarria, ez. Beharrezkoa baina ez, beharrezkoa ez da. Behian. Izertarako, bai. Izertarako. Pues... Porroekin, ez? Bai, porroekin. Ez que batera datoz askotan, Bai. Depende, ze lunean ezin eduan. Baina orokorrian, feskalabariak ez tío, oso bastante perroflautas eta no llevan mucho. A ver, honek, mendixan ibiltzeko beharrezkoak. A ver, horrek die paretan anklatzeko soka batzu die. Azkenean, zubeltzen zarre unixora, eta hor maniobrak inbia dituzu, soki aldatu, eta albestia hartu, eta katxarronekin paretara anklatzen ga, eta horrekin figatzen ga. Eta, hau da, beharrez, bueno, behar... Mendira basoiaz beti erabiltzen ba? Orokorrian erabiltzen da gri-grisa. Hemen, Euskadi, Espainia mailan gri-grisa erabiltzen da, ze dauka mekanismo bat aseguratzeko bakarrik blokeatzen dela. Orduan, goikua jausten danean, daukan mekanismoakin blokea bitzen da, eta zuk aldozu eskua soltau, eta sokia blokea bitzen da. Baina, hemen urdinez ikusten dugun katxarronekin, ez da bakarrik blokeatzen, eta zuk hartu biozu beko sokia. Orduan, gigris izango zen beste pausu bat, edo teknologian beste... Bai, rapelatzeko bai hori erabiltzen dugu, baina aseguratzeko bada, jarriko ginuan erabilgarrixaz, hemen batez be, gris-grisa erabiltzen da. Seguru haua da, eta ez tozu... Osea, beti egon bizar pendiente eskalatzen da ona begiratzen, baina... Eta azkeneko hau esan duzuna, hau gris-grisa, orduan jarriko beharrezko. Bai. Azkenean bestia eskalatzen dagoena aseguratzeko, erabiltzen dagoen katxarrua. Ados. Hau, izango zen, hasierako fisureruen berdin-berdina, beste argazkia, baina mekanismo berdina. Gero, hau da, kainaberia, la kaina magika. Batzutan, lehenengo segurua, igual lurretik 5-6 metrotara goten da, eta orduan horraino eskalatzen junbisa eta lurra daukazu azpixan. Eta orduan askotan erabiltzen da, arrantza itxeko kainaberak izaten die, batzutan. Osea, oindare kainabera espezialak eskalatzeko, baina oindara, osea, inventau zanean, nik adibidez daukatena dekaldoneko kainabera bada. Eta hauka mekanismo bat puntan, nun sartzen da hau mosketoia, eta horrekin aldozu lehenengo segurua txapau. Eta hola, lehenengo 5 metrotan ja segurauta zoiaz, eta hortik gora, ja zuguten saskalatzen. Baina hori, da pixkat lehenengo metroak aseguratzeko, baina gisa esan da,
leku askotan bez to erabiltzen, así que... venga, danak erabilgarriak, ez dakit. Bueno, zure kriterioa da, Bai. Bai, horre, ejagoa esola zenbat hauen alde balgotxian. Ez dakit dana sartu biden hemen. Hau da, sokal bat, honek, hau erabiltzen dugu, matxar deitzen da, bueno, korapillo bat itxeko eta rapelatzeko erabiltzen dugu, gero beste batzutan alda erabili autorreskate eta beste modia batzutarako, así que depende, rapelatzeko, gisa esan da beharrezkoa baina, alda rapela hori gabe, baina pixka seguruagoa da, eta hori erabiltzen dugu. Gero, hau da marigantxillo, gancho bat. Marigantxillo. Sí, gancho bat. Da metalesko gancho bat, eta hori erabiltzen da, orokorrian, beste fisureruak eta friendak bezala, 180 ez da inoiz erabiliko olako katxarro bat. Die metalesko gancho batzuk, eta zu paretan engantxatzen zaurrekin, eta hola dauzkazu eskuak libre, seguro horri, metalesko seguruak, azkenean norbaitxe jarri ditu. Adibidez, horre jartzeko, edo zu progresatzen juteko. Baina, orokorrian, eskala mundu, deportiban ez da asko erabiltzen. Así que, beste bat erabiltzen. Txaka. Vale. Azkeneko bostak eratzen dizkigu. Azkeneko bostak. Hone die, zintak, deportiba itxeko beharrezkoak. Horre juten, hori jartzen dugu paretan daren metalesko seguru bat. Gu sartzen ditugu zinta horrek, eta gero gure sokia zinta hortatik pasatzen dugu. Así que zinta horre gabe, txukulin. Bueno, behintzat hori erabilgarri txa, baino gola jarriko zu. Beharrezkoa. Bai, hau ez dakizea. Ez bakizu zean, ez da bezatako balixo. Bai, hau da, aseguratzeko beste metodoa. Erabilgarrixa. Eta la duda... Motxila, ez? Hau da, magneseria. Motxila bezala aldo zuruan, riñonera bezala, Batzutan... Bai, kalo, ontxe bai ikuste hot. Hor sartzozun magnesio polvo. Karo, magnesioa, txak, eta hortik hartzen dozu. Hau da justo blokerako eta... Esan marret koldok esan dit motxila dela, Bai, lehen ikusten eta motxila. Motxirriño. Hau beharrezkoa. Hombre, beti dago jendia... Batez be, oindala asko hasi ziren eskalatzea gola urtia... Garai batekoak batzuk, magnesera gabe eskalatzen debe, eta ondo, ez nik ezagutzen dugu jendia, baina txaladillos. Orokorrian, magnesioa, prescindible. Gero, hau gisa esan da, erabilgarri xabe bai. Haune die, eskailera batzuk, jumareatzeko eta holan, jumarra itxen da daukan, ez dakit, konkisa eta hola, seguro jende danak ikusi da, eta baki zedan jumareatzea, hori. Ezkenean hor sartzen dozu hanka, eta apoiatzen za gorentz guteko. Baina, erabilgarri ze erabilio, jumareatzeko bakarrik erabiltzen da. Eskalatzeko gero, Eta azkenekoa... Kalzetina, tatuajia edo... Nik uste tatuajea dela, ez? Porroak bezala elementu arraro bat. Ez bauzkazu tatuajia... Zu badauko zu baten bat? Ni bai, bauzkat. Iru bauzkat. Erakutsiko mana? Baten bat erakusteko mugukoa? Bai, hemen, daukat bat. Bai? Dauzkat hemen, lehen eski hau itzi. Bueno, lehen itzein dugu. Eski batzuk, elektro bat, frikada medizina eta eskalatzen. Gero hemen daukat nire itxajunan bigote bat. Eta, gero hankan be bai, beste bat lagun batekin sostana, baina hori hobeto, ez erakustia, bez? Hori zengo zen lehengoko tatuagia. Hori zengo zen lehengoko. Lehenengo hau izan zen, haitxajunana. Bueno, dagoeneko bukatu dugu lehen jolasarekin. Nahiko txukun geratu dela uste dut, ez? Bai, espero jendia gulertzia erabiltzen ditxun gauza diedanak. Nik uste balixo izan dauela asko, pur bat eskaladan inguruan gutxi edo ezer dakizenak, pur bat enteratzeko, ez? Bai, jendia seguro porruak eta beharrezkoan jarriko zebela, Igual dakixen batek esan, nola jarri osu hau, erabilgarri izan, hau beti erabiltze dut. Alakoak beti egoten dira. Bakoitza beria. Bere gauzak itxen ditu eta...
Karo, ongo da la jendia, pues, Edo depende gorroa. zeitzen dozun, osea, honek frienak o danarakoa jarriko zeban beharrizkoan, eta rokorromoko presak esango dut, rokorromora beto ez jutia, ez mendila jumida bakarri, bueno, bakoitza bere... Bakoitza bere historixoak. Kalogon Bere zuten, teknika ditu eta Bai, hori da. bakoitza pertsona bat mundu bat da. Eta bueno, hori izan da lehen jokoa, eta bigarren jokarekin ekingo diogu, Koldo eta Mikel. Hau motzagoa, Hala? Qué presión. Hala garko da. Bigarren joko honen izena albiste edo alpiste da. Bueno, albiste edo alpiste jokoak izenak esaten duen moduan albistei buruz hitzengo dugu, batez ere ez eskaladako albistei buruz, eta zuei botako dizkizuet lau albisteak, Koldozuk baita ere parte hartu dezakezu. A ver si txengoen. Eta batzuek esan beharko duzue, albiste errealak diren, ala albiste... Buloak, ez? Hori da. Alpiste, bai. Gure kasuan, guk asmatutakoak. Beraz, lehenengoarekin hasiko gara. Qué presión, Ordua lehenengo albistea. Bi youtuberrek Pariseko Eiffel dorrea igo zuten, eta gora igotzean, guardiak tiketa ordaindu behar zutela esan ziren. Albiste ala alpiste. Alpiste en toda regla, albistia bada baina makinas, tu. A ber, esan marra dago munduan badaudela zoro eta zoroak. Nik Bai, logikoa bai. iritze ganderi multa, Joder, jartzia. tiketa. Tiketa ordaintzia. Gaina, frantzesa dienakin, que ba. Alpiste. Alpiste, seguru? Ni be ados, nago, alpiste izango da. Eskalatzen hasi baino lehena bea lesaurrian, kita. Bai. Osea, pentsatzen dute ezinezkoa dela. Nik uste baiet. Osea, ezinezkoa ez, joder. A ver, Eiffel dorria eskalatzia, Bai, eskalatzia seguro, ez tala ezinezkoa. Ojalá, egun ematen lagatzen Moskue, saiatuko ga, baina. Oi, youtubere igotzo zu, eta, bueno. Bisita mordoa. Bai. Esan marra dizuet, Bueno. alpistea dela. A ver, logikak hori esaten du, ez? Logikak Baina- orientzen. Joder. Urrengoa? Zer da logika gutxen duena? Eiffel dorrea igo, edo tiketa Tiketana. Tiketana. Bai. Ados. Eiffel dorria egotzia. Igual norbait txaiatuko, zan, dana. Ja, seguro. Baina- Mucho chalao por ahí, Baina tiketa, horren multa bat erortze gatzu kristona, eta... Venga. Señor Rajente. Bigarrenarekin joango gara, lehenengoa asmatu duzue, eta bigarrenak horrela dio. 140, munduko 140 hirietan, 25 milioi, baina eskalatzaile gehiago dago. Alpiste ala albiste. 25 milioi, 140. Bai, esan marra dago 150 hiri garrantzitsu denen artean. Ba, igual hau, ze hiri- igual hau albiste alda izan, Hor ze hiri egongo liateke, Es que- arrasate esan egongo, ez? Bergara... Arrasate Bergara, Ez. Felgueta... Elgeta igual, nik uste sartuko Osintxu zara. igual, osintxu sartu ema igual, bai, Eta lasarte horia gorka, La sorte horia seguruenik barruan. sartuko zela. Ja, igual albiste, ez? Bai, izen leike. Adibidez- Milioi asko emute, baina iritan horren beste jende asko. jende bizi Jakin da. behar dugu zenbat bizi Eta diren. igual, jo que se. Tokion zenbat bizi dira? adibidez, 40 Tokio milioi? irixan ustot, eunda irurogei rokodromo olako zehose darela, eta ni juna izen danetan petauta. Así que ez Bai, dakit, bai. bakarri japonesekin, igual. Bai, igual hemen baino Ua. eskalatze japonez da. Bai. Albiste esatezu dela? Venga, albiste. Ba, venga, albiste. Ba, Ni esan marra, pera infio itxen dute, azkenien pera deskaiatza eta... esan marra dago, berriz armatu duzu dela, Ufa. ze albiste bat da. Bueno, Hostia, ondo. Albistea gainera Joko Olimpikoetako webgune ofizialetik ateratako Ahí ba. datua da, beraz, datua oker badago, ez da gure errua. Bai, koiri esan, esan haiei ze gaizki jarri dauela eta listo. Guri ez. Ostra, ba, jent asko da, Bai, bada. Ez dakit, bai, Eski munduan pertsona... Bai, baina, bueno, 140 justo iritan. Orokorrian, ba, seguro, Claro. jende asko lo Eta- izan dagoela, baina. Jakin beharko genuke zeiri diren, suposatzen Ja, dugu claro. hiri Bai. handiak direla, baina Ja. asko gutxi dira kanpoan Bai. baita ere. Eta hori, lehen esan duguna, Hemen jende asko hasi da oin eskalatzen, baina beste herrialde askotan oindala urte mordua hasi zala boom hori eskala munduan.
Ba, hirugarrenarekin ekingo diogu, eta hirugarrenak horrela dio. Eskaladako lehen lehiaketa 1985 urtean hasi zen. Albiste ala alpiste? Hori zure kontua dira. Albiste, supongo, Hau eskalada teoria da, ez? Ba, baina urtea gora, urtea bera, hor Hor ja... Mila beratzen da, 85 ezadozu. Urte politxa da, ez? Bai, berandutxo mute hau, baina, bueno, eskalada be, ez da oso kirol... Kompetizioai behira ez da oso kirol... Hori da, nahiko berritxa da. Hori da, nahiko modernua. Joko olimpikotan no hartu zen Tokion edo... Tokion, bai. Venga, albiste. Hola, ez izateko alpiste, pues pa cambiar un poco. Ni ados nago. Esaten da benak ados. Azterketetan bezala, tipo beti zure kalkuluak itzen dozu, A, B, C, D, D berriro ez, tal, venga. Esan barra daukagu, ez direla zertan bi albiste eta bi albiste izan behar. Ja, baina bueno. Baina kasu honetan, asmatu duzu berriro ere. Irutatik iru, a ber, nik uste dut, bueno, izan zitekela urte lehenengo izan kontua. Da bakarra erdi argi, bueno, nahiko argi zegoen bestia. Ba, azkenarekin joango gara, eta azkenekoak horrela dio. 5 lagun Santa Barbarako eskalada lekura joan ziren, eta eskalada egiten zuen bitartean, ordua joan zitzaien, eta ilundu egin zen. Beraz, bueltatzerakoan, galdu egin ziren, eta etxera ez ziren heldu urrengo eguneko goizeko 11:00 arte. Albiste ala alpiste? Nik albiste, esango neban, personaje asko gare. Zu galdu zaz norbeten. Galdu ez, baina indala gutxi egon gine Marruekosen eskalatzen, eta eskalatzen astensa. Geixen bat, bueno, largotako bidetan eta hola, Santa Barbaran, igual ez da inoikua, ez? Hortxe bertan da. Claro, baina... Ilundu itxen da, hori, jendia ibiltzen da... Hor, lehen pertsona batekin egon gara hitz egiten, eskalatze badator da, bai, ez da ize? Da, anekdota hau kontatu dio eta esan da, ez, hori, bulua, 2 ordu baino gehiago, ezin da eskala, honi kantzauta egoten da, ordu bete eta nahikua, ja, bueltau. Baina, zu jartzezo eskalatzen eta... Guaz, juten da eskalatzera, o jende asko juten da eskalatzera, eta igual eskala, san, atzalde pasa jun, o gaba pasa. Baina, bai, jendeai gertatzen jako, ez da ikua. Batez bela, bertuaren lekuta, baina mendixan olakoak entzuten die. Orduan, albiste ala alpiste? Albiste. Albiste? Zukoldo? Santa Bárbara izatia no me cuadra tanto, baina eske personaje asko gare mundu hortan. Eska munduan, así que... esan barra daukagu ez duzuela asmatu. Alpiste bat da, baina esan barra dago gure errealizazioan dagoen lagunari gertatu zitzaion anekdota bat da, hemen duzue. A ver, esan beharra dago, 15 urte egin dutugula, anekdota oso exageratua dela. Tardatu beno, jo que se, 4 ordu tal, goizeko bitan, joten etxera. Baina anekdota oso exageratua, baina bai, gertatu zitzaigun. Así que de eso de personajes hay muchos, bai, hori ya da ni horietako bat. Ba, ikusten duzen bezala, badago jendea eta jendea. Bueno, así que albiste, termino medio. Bueno, 3 asmatuta, bat oker, baina, bueno. Bueno, ondo. Ba, hori izango litzateke gaurko... Aprobado, Más que aprobado, Aprobado, justo. No tenía esperanzas, Ba, hori izan da gaurko 2 jolasak, espero gustatu izana, baita entzulei eta ikuslei, eta placer bat izan da, Mikel, eta urren arte. Berdin, placer bat. Venga, urrengo baten be, eskalada munduko beste zehozen nahi bazue, Bai. Bueno, onaino iritsia gaurko podcasta. Mikel, ondo onza, gustau gatzu? Bai, oso gustora. Hemen, puta madre. Zema denpa urten da, oso luze fan da, nik uste orduet eta piku urten dala.
Niri motzin jate. Apurran moztu inbiko gau, baina Bueno. oso ondo. Oso gustora gongo, hori, seguro. Hau izan da guztia itxi atea zabalik saioan. Espero dut gustatu izana eta urrengo saioan ikusiko gara. Zango zeo ze kamara hortara... Izan, zeo, seguro. Tipo, venga, ekipo, eskalatzen elkartzen gan hortizia. Esan. Horra, hori da. Eta hori, ekipo, venga, menditxan eskalatzen elkartzen gan, eta hori, eman egurra. Debagoinako albiste fresko eta bulorik gabeak ikusi nahi badituzue, goiena.eus bizitatu.